Gauzaioa hasi dugunean esan dugu buelta eman orduko hauteskundeak agertuko zitzaizkigula eta berriz ere hemen dira. Nola baitzen badira. Gure ahotan. Gure ahotan. Helena Laka, arratsaldeon ta ongietorri. Kaixo, arratsaldeon. Ongietorri berriz ere. Baina nola bait, nola bait. Euskal Txalen topaguneko presidentea zara. Azpimarra utzi zendunetik. Bai, emakumea, urte bete honezkero. Hemengo promozioaren ondoren, eta ondorioz. Zer? Hemengo promozioaren ondoren, eta ondorioz. Uste, Elena Lendik ere, ona etorri baino lehen ere. Besteak beste, bazeukala zer esan eta zer aportatu topagunean. Esan dugu, hauteskunde kanpaina aterako zitzaigula behin eta berriz, baina hauteskunde kanpaina umartxan jarri aurretik ere, azken asteotan alderdi politikoen aldetik euskararen eta hizkuntza politikaren gainean egondako adierazpenek nik uste kezka sortu dutela euskaltzaleen artean eta pentsatzen dugu euskaltzaleen topaguneak ere nolabaiteko hausnarketa egiteko parada hartuko zuela hauen aurrean. Bai, nik uste dut, bai, euskaltzale bakoitzak eta gero euskalgintza mugimendu osoan kezkaz eta penaz ere ikusi direla horrelako adierazpenak. Nik uste dut, hauteskunde garaia dalako, bueno, orain di kanpaina hasi gabe zegoen horrelakoak egin zirenean, baina, bueno, hauteskunde giro batean egina daude, baina iruditzen zait alderdiei tokatzen zaiona dela beste proposamen eraikitzaile batzuk egin, beste modu positiboan eragin, ez? Eta ez aurreko guztia zapustu modu negatiboan eta gainera gizartearen zati handi baten kontra berba egin. Nik uste dut hori ez dela onargarria alderdiek egin behar duten lan batentzako. Eta gainera ematen du, esaten dituztenak onartuak direla eta ez da horrela. Nik uste dut gizartearen zatirik handiena euskaltzalea dela, euskararen alde dagoela, eta behintzat alde ez dagoena ez dago kontra. Edo gizartearen oso zati txiki bat izan daiteke horrena. Eta orduan nik uste dut alderdiei beste gauza bat dagokiela, dagokiela planifikazio batzuk egitea, dagokiela pentsatzea eta esatea zer gertatuko den euskararekin herri honetan, hemendik epe luze batera, nun egongo garen hemendik ez dakit 30 urtera, baina baita ere zer gertatuko den hemendik 5 epe ertain labur batera, 5 urtera, 2 urtera zer gertatuko da. Eta oraindik behintzat proposamen eraikitzaile horrek ez ditugu entzun. Gainera, adierazpenak kasu batzutan izan dira zatitzaileak, zuk esan duzun bezala, eta nahikoa bortitzak ere bai, ez da? Bai, adibidez, hitz egiten denean inposaketaz, ez da oso hitz gogorra da inposaketa, eta gainera, egotzi zaienean, gizarteko sektore batzui eskuzabalak izan direla euskerarekin, eta ostera ematen du kontrapuntuz besteok berekoia garela euskera aurrera atera nahi dugulako, ez da? Dan ikuste dut hori, ez da lehen indik inora onargarria, ze... Euskera ez da bakarrik euskaldunen kontu bat, da gizarte osoaren kontu bat, euskal gizarte osoari dagokion kontu bat, emakumearen berdintasuna, emakumeei dagokien gauza bat estan bezala, edo eskola porrota, seme alabak eskoletan daukatenei ez dagokien gauza estan bezala. Orduan, gizarte osoari dagokion gauza bat, gizarte osoa arduratu behar duen gauza bat izan da, eskuzabaltasun eza egostea euskaldunei, nik uste dudanean euskaldunok eta euskaltzaleok, oso eskuzabaltasuna handiarekin jokatu dugula, ez? Bai diru aldetik, baliabide aldetik, tolerantzia aldetik, eta egonarri aldetik askotan. Ez da zenba jendek ordaindu duen bere boltzikotik, norberaren euskaltasuna edo euskara ikastea, bere seme alabena, ikastolak, euskarazko proiektuak, komunikabideak, kultur zerak, euskaldunok gure poltsikotik gauza asko ordaindu ditugu, gero gizarteak modu batera edo bestera eman dizkigunak edo ez, kasu askotan. Denbora aldetik, zenbat denbora dedikatzen diogun honi, zenbat esfuerzo, zenbat alegin, eta guk uste dugu merezi dugula bizikidetzarako da azkenean, gizarte osoaren zako ona dalako, baina eskuzabalak, nik uste dut eskuzabaltasuna egon baldin bada euskaldunen aldetik izan da, eta inoengundik inora inposaketarik ez. Esan gabe doa hauteskunde kanpainan edo hauteskunde aurre kanpainan botua nahi duela edo botua bilatzen duela edo zein alderdik, eta kasu honetan, uste duzu ez dela kezkagarria edo ala ematen du dela, botuak bilatu izana alako adierazpenak eginez, euskal gintzaren kontrako adierazpenen bitartez? Nik ez dakit zer datorren lehenengo. Hor badagola, hor lako botu, esango dizut, kaladero bat, hor botuak lortu lehizkenak euskararen kontra eginda, ala pentsatzen dutelako alderdiek hortikan, igual egonez, baina botuak atera ditzaketela. Baina nik uste dut aurretik egindako guztia, zalantzan ipini, eta eraitzi, ze hori da egiten da bizena, eraitzi eta ukatu, ez da, orain, azkenengo 30 urteetan egindana. Uste dut hori gizartearen kontra dijoala, eta ez dut uste,
behintzat epe ertain eta luze batera behar bada, batzui epe motz batean, igual laupagoz boto gutxi batzuk ekarri aldiete. Baina ez dut uste epe ertain edo luze batera azkenean alderdiei mesede egingo dienek. Eta uste dut alderdi asko oso laburrean jokatzen ari direla. Oso laburrean eta gainera bai oso modu berekoi eurontzako mesede utza den horretarako. Bereziki liderren baten edo alderdiren baten adierazpenen batekin harritu zara? Bueno, nik uste dut bereziki PSetik etorri diren adierazpen horrek ez eskuzabaltasuna eta inposaketa adieraziz, benetan mingarriak izan dira, eta gainera nik ez daukat inungo zalantzarik PSen bertan euskaldun eta euskaltzale asko daudela, euskararen alde ere jende askok bertan, partiduan bertan eta alderdiaren inguruan, eta botu emaile askok ere indarra hundia eta esfortza hundiak egin dituztela gizarte honetan euskararen aldekoak, eta horrek bereziki harritu gaitu. PPkoak, bueno, behar bada batzutan ibili daiteke, baina nik uste dut bereziki harrigarriak izan direla euskaltzaleentzat PSetik etorritako adierazpen horretzek. Batez ere, bueno, euskaltzale garen ontzat eraso izan diren alderdiak edo erasoak jaurti dituzten alderdiak aipatu ditugu, baina begiratu dezaiegun pixka bat alderdi politiko guztiei, oraintxe kanpaina hasteko ordu gutxi falta diren honetan, zuk zer esango zenieke, bai batzuri eta bai besteei ere, bai printzipioz euskara maite duten horiei ere. Bueno, joka desatula arduraz, eta ez da beharrezkoa gainera maite izatea, ni horretan ez nahiz. Ez ez, baina sorbitin batzik esango lukete, baina ez maite dute. Baina ez dala, ez diogu esigitzen alderdi guzti euskara maite izatea, batzu maiteko dute, beste batzuk ez, baina arduraz jokatu behar dutela jakina, eta plangintza bat egin behar dutela, eta pentsatu behar dutela gizarte honetan eta herri honetan elkarrekin bizitzeko, beste elementu batzuk beharrezkoa diren moduan, euskara eta euskaltzaleon eta euskaldunon nahi horrek asetzea beharrezkoa dela bizikidetzarako. Eta utzi dezatela euskara lehiatik kanpo, eta hauteskundeko joko txiki eta zital horretatik kanpo, ez dio inori mesederik egiten, esaten dut, eta behar bada eurok baten batzuk behar bada epe laburrean hortik mesede txiki bat atera aldute. Baina gizarteak epertain eta luze batera, azkenean, deskalaburua baino ez dio ekarriko. Orduan, bai beharrezkoa da lehen izan dudan bezala, plangintza bat egin dezatela, eta bizio bat izan dezatela. Herri honek, zer izan nahi du hemendik 30 urtera euskara mailan, zer izan nahi du hemendik 5 urtera, hasi gaitezen horretarako lanean. Badago kontzentzu bat gizartean, ez gara utzetik abiatzen, badago aurretik egindako lan bat. Gertatzen dena da, oraindik asko dagoela egiteko, eta badago ia milioi bat lagun euskaraz hitz egiten dugunok, euskaraz bizi nahi dugunok, eta hori errespetatu beharra dagoela, eta hori aurrera atera beharra dagoela, eta gizarte osoaren ardura dela hori aurrera ateratzea. Zuk esan duzu maite duz maite, etzaizula jola eta entenditzen dizut ongi, esan nahi nuena da batzuk, alderri batzuk daudela, gainera esaten dutenak maite dutela, eta iruditzen altzaizu maite dutenerako nahikoa eskaintzen diotela gizarte honi euskaraz. Bueno, behar bada hor ere, inkluso maite dutela esaten duten horietzen artean ere, eskatuko nioke euskara bere hauteskunde programaren kasu honetan, baina gero bere jardunaren zentroan ipini dezatela. Ez da, nik bai eskatzen dut euskararentzako zentralidade bat, eta gero zeharlerrotan, elburuetan, nagusitasunean, hori zentroan ipintzea beste gai asko ipintzen dituzten bezala, ez? Adibidez. Gizarte zerbitzuak edo komunikabideak edo krisiaren aurkako neurriak edo badaude beste gai asko inork zalantzan ipintzen ez dituenak eta gizartean eta programa politikoen zentruan dagozenak. Eta behar bada bere burua euskararen maitaletzat daukaten alderdi horretzek ere ez dute nahikoa egin horren alde. Alderdi politiko ez ari gara eta injustu ere adierazpen horien aurrean euskaldunok. Euskaltzaleok zerekin beharko genuke, zuen ustez zein da gure jarrera egokia, halako erasan bati aurre egiteko. Bai, bueno, euskaltzaleok nik uste dut talde eta kolektibo moduan mugitu beharra daukagula, ez da, baina argi dagoena da erakundek bakarrik edo alderdi politikoek bakarrik ez dutela, ez dirala nahikoa, beharrezkoak dirala, baina ez dirala nahikoa gizarte bat euskaldutzeko, edo behintzat euskaldunok gure bizitza euskaraz egin izan dezagun gizartean. Ordan mugitu beharra daukagu, eta mugimendu hori gainera ezin da individuala izan, ze hizkuntza ez da gauza pertsonal bat edo gauza individual bat, hizkuntza da gauza kolektibo bat, danon artean, elkarren artean komunikatzeko erabiltzen dugu, nik nire buruarekin, erabidezak etizkuntza bat ala beste, baina izan behar da mugimenduan eta gizarte antolatu baten barruan, ez da? Eta nik uste dut hor, koesioa,
eta antolaketa importantea dela. Eta orain, bueno, orain aste batzuk egin dugu topagunearen urteko biltzar nagusia, eta hain zuzen horretzetan ipini dugu fokea, ezta? Kohesioan eta antolaketan horri garrantzia handia ematen diogu, ba nahi duguna lortzeko, ezta? Azken orain korrika hain arrakastatzu sortatu den korrika horretan leloa izan da euskaldundu, ezta? Eta nik uste dut euskaldunak modu kolektiboan euskaldundu bai egin behar dugula, ezta? Eta plaza hori lortu Lorea Agirrek azkenengo mezu horretan esaten zuen plaza hori, zentro hori hartu behar dugu espazio fisikoa, baina baita ere espazio virtuala eta harremanetarako espazio hori. Eta hori inork, bueno, batzuk igual emango digute zerbait, baina gauzak eman ez, gauzak eskatu eta lortu egin behar dira, ezta, eta hartu. Eta lortzeko nola ikusten duzuzuk, nola perzibitzen duzu dagoela euskaltzaleen mugimendua? Bueno, ba, nik uste dut, a ber, gizarte mugimenduak oroar, danok dakigun moduan ez dira momentu honetan indartzuen dagozen garaia, hori egia da, orain dela, bazen esango zu, bueno, beste batzuk goratzen dute moduan orain dela 40 urte edo. Baina nik uste dut orain bai dela momentu ona, ez da, euskaltzaletasunerako, nik uste dut badagola monotzip bat aldatzen, badagola indarra, badagola ilusioa, eta behar dana da gizartea aktibatzea. Gauza horretzek, esaten duzu, bueno, hori nola egiten da, hola modu makatz batean elkartzen dira lagun batzuk eta elkarteak osatzen dira, eta ez, gauza horrek bultzatu egin behar dira, beste bilaka gauza bultzatzen dira moduan herri honetan, ez? Futbol peinak ez dira bere sortzen. Futbola sartu egiten da, promozionatu egiten da, diruz laguntzen da, eta orduan sortzen dira futbol peinak. Ba, kasu honetan oso adibide antzerakoa erabili dezakegu. Eta, bueno, ba, gu horretan gabiltza topagunetik, euskara elkarteak ere, bueno, ba, toki batzutan ahulago, beste batzutan indartzuago badiar dute, eta gero mugimendu, bueno, ba, guretzako posgarriak sumatzen ari gera, ba, adibidez, Irunen euskara elkarte berri bat sortu da, dana gazte jendez eta oso jende dinamikoa, eta, bueno, lanean ibiltzeko jendez, eta Ipar Euskal Herrian ere oso mugimendu politza dabil, elkarteak sortzen, eta, bueno, topaguneakin, eta gainerako elkarteekin harremana badaukatenak, Naparroan ere, oraingo biltzar nagusian, onartu dugu bazkide lagun berriaren figura, eta, bueno, badaukagu bazkide lagun berria, baitere topaguneakin bat egiten duena. Orduan, bueno, badaudean hemenka horrelako, bueno, printza batzuk, erakusten dutenak, printza batzuk komunikabide berri batzuk badirean bezala, eta haien inguruan beste euskaltzale multzoa biltzen ari den bezala aipatu dezun Nafarroan, edo beste leku batzutan. Ez dugu astu behar, klaro, komunikabide, toki komunikabideak, eta, bueno, gerora, indarra hartzen diartun toki komunikabideak, guzti horiek gure mugimendutik hasitzakoak dirala. Euskaltzale mugimendutik eta herri mugimenduetatik, ez da, orduan, horrek gizarteak bultzatu ditu, herritarrik bultzatu ditugu. Eta, bueno, ba, esaten dudan moduan, hori oso nekeza da modu hori, ba, makatz, ba, solteola, ba, belarretan bezala, ez da, ora, txiribitako horrein udabrian nola agertzen dira, ba, horrek ere landaketa bat behar dute, eta, bueno, ba, gero tomate honak izateko ere, ba, baratza, ba, pixka bat zaindu egin behar da. Kolektibotasuna aipatu duzu, baina kolektiboa beti ere gizabanakok osatzen dugu, eta hor, jakina, bakoitzaren kontzientzia ezinbestekoa da, ez da, kolektibo horiek sortze aldera ere. Hau da, norberak apustu egitea euskararen alde bere eguneroko bizitzan. Bai, azkenean guk kolektibo hori herritarrok osatzen dugu, eta herritarroi gertatzen dena da batzutan, herritar bakoitzaren gan ipintzea karga hori oso gauza, bueno, neketsua dela, ez da? Lehen eskuzabaltasuna aipatzen genuen, euskaldun batek egunero ialeku gehienetan egon behar du pentsatzen hizkuntzaren autua. Eta egiten duen hizkuntza autuaren arabera, berarekin jokatuko duten modu batera ala bestera. Orduan, hor, pixu guztia norbanakoen gainean ipintzea oso estresantea da. Eta hori da, herri honetan elebakarrek, erdaldun elebakarrek ulertzen ez duten zerbait. Sekula ez dute pentsatu behar hizkuntzatan joango diran, leiatila batera, ikuskizun batera, denda batera, banku batera, erabiltzen dute bere hizkuntza erabiltzen daukatena. Haien estresa izan liteke euskaldun batek oso nabarmen uztea, ezta? Bereziki erakunde publikoetan, hau da, euskaraz galdegin eta esan behar izatea ez dakite euskaraz. Eta pixka bat estutzea euskaldunak esanaz, banik euskaraz atenditugu nauen bateman nahi dut.
hori da beraien estuasun unea esan dezagun, bai, ez? Nola bai, estuasun unea eta gero estuasuna pasatzen eta dute. Horrek ere gero erantzukizun bat eta ondorio batzuk izango balitu bagaitza erdi, ezta? Baina, bueno, baina euskaldunak egunero ohituta gaude estres hori lort jasaten, ez dakit ohituta edo gaituta edo baina badaukagu behartuta eta badakigu horrela dela. Bai, baina ia gero eta gutxiago da, ezta? Ze toki denda bakoitza, banku bakoitza, erakunde publiko bakoitza, ertzain bakoitza, komunikabide bakoitza, garraio publiko bakoitza, dana da estres bat. Dana da eta leku askotan beti nabarmen geratzea horrela da. Ba, bueno, ba, hori da... Ez da apustu erraza. Ez da apustu erraza, eta ez daukagu zertan soportatu behar. Ez daukagu zertan soportatu behar. Hori, danok bizi, elkarrekin biziko bagara gizarte honetan, nik eta nire ondokoak eskubide berberak euki behar ditugu, gutxien ez. Helena Laka, eskerrik asko ona etortzeagatik, zure hausnarketa gurekin partekatzeagatik, etorri berritzaren nahi duzunean, badakizu, azpimarran oso oso gustore egoten garela zu etortzen zarenean, eskerrik asko. Ba, mi esker, neu behar oso posik nire zen arte.